Mahaia partekatzean, elikagaiak baino zerbait gehiago partekatzen dugu. Une bat partekatzen dugu. Gune bat partekatzen dugu. Ondokoari atsegin emateko gogoa partekatzen dugu. Gonbidatzen dugunari eta gonbidatzen gaituenari. Mahaian, ni izateari utzi eta gu bihurtzen gara. Mahai baten inguruan, gure babesak, gure defentsak alde batera uzten ditugulako. Eta entzuten dugu. Eta entzutean, partekatzen ditugu gure istorioak, bizipenak eta ametsak. Eta orduan jabetzen gara gauza beraz interesatzen eta kezkatzen garela. Izan ere, ez gara hain desberdinak. Mahai istorioak daude. Istorioak partekatzen dituztelako. Eta inporta dutelako.